Zer kontatzen zuen? Bueno, bera kontatzen zuen, batez be, bera ibili zen, bera batallo zen, Frente de Bizkaia y Montaña, holako zerbait, bazukan bera makil bat eginda holako taiatuta horrekin, han etxien bueltak ibili zen urte asko, baina bain ez dakit nagoen. Eta bera, ba hortik Santa Luziatik eta Elorrioko Iguriatik eta Santa Luziatik mendiz-mendi ba elduzan ba hori Santoña arte. Da bueno, ba gerra bera frente inguruen da zuen gauza handiri kontatzen. Bai bere anaia da Durangoko osai bigaineko frentean zaurituak eramaten zituela. Ba bera eramaten zituen holako kamioneta baten, ambulantzia baten eta ba bomba bat jauziakon ganera eta handik egun batzutara ba zaurizen ondorioz ba hil egin zen. Zena zen aititaren anaiaren izena? Lorenzo. Lorenzo Arando Amesa. Horren daturik ez daukagu bat bera, ez bakar berak esan dakoa eta... Bueno, anun baita nago da. Eta inoiz izarete alegin du aurkitzen zan da, datu basetan eta ez errez? Bai, bai, baina ezki ez da agertzen ezer. Horren inguruan ez dugu ezer aurkitu, familian ez dago argazkirik, ez daturik, ez ezer. Bakarrik dakizu orduan, hile egin zala bomba batek zaibi gainetik bera zetorrenean edo kamioi baten edo... Mainarin, edo mainarin inguruan unun baiten, ba, hori, ambulantzia hori bomba bat jauziakon, da horren zaurizen ondori joz, ba, Durango ospitalen bat egongo zen, eta han, aste batera edo, ba, hile egin zan handik aste batera. Hori dakigu bakarrik. Ze beti, ez dakagu ez argazkirik, ez datarik, ez defunzio hartarik, ez dakigu nun dagoen, ez.